kokatu dezagun Txinaren ikuspegitik nola dauden indarrak munduan. Orduan, gu gora gatoz, Txina gora dator, zergatik, pues, bugealako munduaren fabrika. Eta Estatu Batuak behera datoz, eta gainbera etortze horren seinalea da, kulpak besteri botatzen. Guk Estatu Batuen kontra egin dezakegu gerra, gerra egin gabe. Olako ekintzatzat bi aipatzen ditu, eta bata Estatu Batuek hil zutenean Suleimani generala, Iranen. Hori, Txinak egin dezakeen gauzatzat. Orduan, bada mehatxu bat.